Bori, Muriot Libarria, Asier, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Zepozik hausen danok, korrika 22 badatorrelako? Bai, lehen kontak egiten eta 2 hilabete eskaz 59 egon gero zizkigu azteko. Gaur 31, martxoaren 31, errepiden egongo gara. Atzera kontua, ze garrantzitsua dan, ikusgarritasun hori, errepide horretara joatea, oso zaila izango zelako bebai, antolaketa guztia, oso zaila izan zan bebai, aurreko urtien, erabaki hori hartzie, ez egitearena, zelan zauzia? Zaila izan zan, iaz esatea ez dugu korrikarik egingo, eta egia da bai denboran luze jo badu honek guztiak, korrikarik luzeena eta igual neketsuena ere egiten ari garela, ez? Azken batean egoerak ere eskatzen digulako gauza oskar ikusi behar izate hori, baina gaude gogo, uste dut ere Euskal Herria gogo dela korrikara ateratzeko, errepidera ateratzeko, lekukoa eskuz esku ikusteko, eta Amurrion hasi eta Donostian amaitzeko gogo itzelarekin gabiltza. Amurrion hasi Donostian amaitu 2500 kilometro. Bai, hor 2500 lekuko aldaketa izango dira, 2181 kilometro izango dira, eta, martxoaren 31, arratsaldeko 4 hasiko gara, eta 12 Donostian amaituko dugu aprilaren 10. Irudiz zarroiek ikusten gabiltz, 80. urtean, Oñatitik Bilbora lehenengue, 42 urte beteko ditu, eta esan dako, 4 hamarkadatan Euskal Herrizen, ze izango da, Euskararen aldeko ikusgarritasun gehien daukan ekimena? Nik esango nuke Euskararen aldeko ekitaldirik ikusgarrina, zalantza barik, eta zalantza daukat bestelako ekitaldirik ere gainditzen duten korrika gainditzen duena. Esan nahi dut, guk ez dugu inoizko pururik ematen, ez dugu esaten inoizen baien departartzen duen, ezinezkoa delako zenbatzea, errepide hartzean dagoena, korrika dagoena, beretzeko balkoitik etxalo egiten duena, hori guztiek ere partartzen dute korrikan, ez? Nik uste dut, Euskararen alde dagoen ekimenik handiena, zalantza barik. Kanpotik begirazten zaren eta kontatzen hasten zaren baten bati? Non-stop dalako, egun horietan guztietan 11 egunez, eskuz esku doan lekuko bat, azkanien oso sentimentuak dauz, oso partartzaile da, danantza zabalitau, Euskal Herriko lurralde osoa, beti egiten dugun metafora hori hasier, baina dana dauka, korrikak? Bai, dana dauka, esan nahi dute 42 urte pasatu dira, nik ezagutu ditut korrika guztiak, antolaketan ibili naiz 6., 7. korrikatik eta oraindik ere zure herria heltzen denean edo olako lekuren baten ikusten duzunean malkotxo bat beti erortzen da, esan nahi dut, zigaragarria da, ez dauka komponente, ez dauka konparatzerik beste zerekin, kilometro jendetsua daude hiriburuetan, kilometro batzuk badaude zure herrian eta bereziak direnak, eta gero niretzat politenak dira gauez egiten diren horiek, hotza, lurra, edozein gauza dela eta baina antze badakizu egongo dela taldetxo bat, lekukoaren zain, eta antze egongo dira zain, noiz helduko hartzeko. Itzekin, ikusten gabiltz, leloa, aurtengo, eta itzekin, joku hori egiten bebai itzekin, hizkuntza bat itzekin osatuta dagoelako, baina hitz eta ekin, etorretan puntua jartzen zabiltzate, bazabiltz, eragile sozial ezberdinen aurrien korrikaren aurkezpen egiten ibiltzen zaretelako, instituzioekin, bestelako agente sozialekin eta bar, eta purtsuet urgentzia hori ez da, ekiteko momentua dela? Bai, nik uste dut hori guk korrikak eta ekak mugarri batzu markatu zituztela, hor izan genuen 20. korrikan Santiagoko Zubiko kilometroa, hor bilatzen genuen zen aldekotasuna, 21. korrikan klika, hor konpromesoa dire zuten eragile eta instituzioek eta eragile sozialek bai, eta orain bilatzen duguna da hurrengo urratsa eta da ekintza, bai? Ekimenez hornitu dezagun euskara, azken batean hitzak egiten dute hizkuntza eta komunitateak ere egiten du hizkuntza eta komunitate horrek baritu ekintzak euskararen perbibentziarako. Horrexegatik jartzen dugu fokoa horretan, ez? Hitza eta ekintza izan gaitezen guztiok ekintzaile, guztiok betiko moduan norbere bidetik baina elkarrekin lanean eginda euskara jar dezagun bide honean eta bere perbibentzia ziurta dezagun. Azken batean ezin dugu ukatu pandemia honek ere gogor jodiola euskarari, beste hizkuntz gutxitu askori bezala, kalea galdu dugu, ezin izan dugu elkar komunikatu X arrazoirengatik etxean egon garelako, ez dugulako izan euskaraz mintzatzeko kontrariorik etxean edo danadalakoan, orduan pentsatzen dugu asko galdu dugula 2 urte hauetan eta galdutako hori jarri behar dugula berrire balorean eta horren bila joan. Zalantza barik, badagoelakon sentimentu hori segurazki inoiz baino beharrezkoago izango dalako, azken aldi honetan berbetan nabile, ez largoiko hamarkadan, baina pandemia honek gogor
jo ditu sektore asko, eta zuena izan da. Zelan jo du pandemiak eta zerbaitita garrantzitsua esan duguna, parte hartzie, barriro guztiok txipai hartzie, honek gauzek, azkanien, badako zuzen, aur dauzelako. Baina ze balio duten, Asier, ez da guanien konturatzen gara? Klaro, azkenean pentsatu behar duguna da, zaurgarri ere gure hizkuntza jarri dugula, edo bihurtu dugula momentu honetan, ez? Orduan, hezkuntzarekin zerikusia izan ez duenean, edo hezkuntzarekin harremana, hezkuntza presentzialarekin harremana izan ez duenean ikasle batek, ez badu izan bere ere murbilan euskaraz mintzatzeko aukerarik, ez du ezertzo ere egin. Orduan, jende asko ere, edo berbalagun taldeetan, edo euskaltegira zijoan edo, ekizarrazioaren gatik ere, momento baten utzi barriko esango zuen, ezin zuelako kontziliatu, etzeko bizitza, euskaltegiok bidaltzen genizkion lanekin, telematikoki egiteko. Orduan, hor nik uste deno galdu dugula, guk behin abaritu genuen, iazko ikasturtean apurtzo bat ikasle jaitziera egon zala, pentsatzen genuen gehiago egon zala, baina eman zan jaitziera hori, eta aurten berreskuratu dugu iaz geldutakoaren erdia, bai? Orduan, nik uste urratsak ere eman behar ditugula, guztion atena eman behar ditugula, eta pentsatu behar dugula euskara onbidean jartzea guztion eskura dagoela, eta guztiok egin behar dugula esfortzu eta ekintza hori. Helduak euskaraz alfabetatzen, zabiltzatea ekan, amarkada askoz bebai, korrikaren esan dugu badalako alde sentimental hori eta ikusgarritasuna eta euskara kalera aterat hori guztia, baina helburua bada dirua lortzie bebai, bestak beste, zuentzat, korrikarentzat, aekarentzat, aurrek urtien ez egitea, nabaritu izan dalako bai. Bai, nabaritu da, bai. Korrikak badu helburu ekonomiko hori oraindik ere, 40 urte eta gero oraindik ere helburu ekonomikoa izatea, ez da posgarria, egia da bai. Urratsak eman direla azkenen urtean hemenean dekretu berriarekin, ebazpen berriarekin, irakasleon lan baldintzak eta hobetu direla, Nafarroan ere astiroago bada ere, hobekuntza batzuk emango dira aurtengo ikasturtean, iparraldean igual oraindik ere urrats hori ematea falta zaie, diru laguntzak ere hasi egin dira, baina euskara ere ez da hizkuntz ofiziala Frantzian, orduan horrek ere eragiten dio, ez? Orduan, gauzak egin dira, ez oraindik nahikotasunez, baina pentsatzen dugu hori, bilatu behar dugula guztien artean, normalizatze hori, eta egun batean korrika egin beharko dugu, gauzak ondo egin ditugulako, komponente ekonomiko barik, eta gure burua saritzeko eta esateko beitu, lortu dugu eta egin dugu. Uinak dokumentala, ostiralien aurkeztuta, gainera leku berezi baten, ze garrantzitsua dan, gure hizkuntzarentzat eta kulturarentzat topagune berriak sortzie bai? Bai, esan etxean estrenatu genuela, bai, ni bertoko alaudiokoa naiz, Aialdea faktorian, ekintzen faktorian estrenatu dugu, eta posgarria da, euskararentzat olako eremu berriak topatzea, posgarria da, haiek ere lortu duten dimentzioa zelan sustraitu diren eskualdean bebai, eta bai, han estrenatu genuen Uinak dokumentala, Txakurgorria kolektiboak egindakoa, egia zan, beti ere bilatzen dugu ikusentzunezko bat, korrikaren mezuan sakondu egingo duena, eta bilatuko duena jendearen bizipena zen izan den, euskararen ikaskuntzan, euskara zelan ikusten den erdigunetik edo arnazgunetatik, edo zelan ikusten den ertzetan, bai, orduan, 9 protagonista, errepide ertzetan topatzen ditugunak apurtzo bat korrikaren mila eginez, eta kontatzen digute haien bizipena euskararekiko. Argigarria dalako hau guztia, dinot, bakoitzak eta zenbat jendek parte hartuko dugun korrikan, eta bakoitzak ze harreman daukan hizkuntzarekin, nundik datorren, eta danok baleko, hemen danok baleko. Jakina, danok baleko, esan nahi dute niri zait askori gustatzen euskaldun berri, euskaldun sarritz hori azken batean bat sartzen ari zarela jaio den momentutik, eta beste batzuk beti izango dira berriak 80 urte izan dabe bai, ez? Nik uste dut euskaldunak, bakoitza bere bizipenetatik, bakoitza bere bidetik, eta euskarak batu egiten gaitu, eta euskarak batu egiten gaitu bai Tuteran dabilenari, zein Bilbon, zein Abaltzizketan dagoenari, orduan euskarak egin behar du bidea, eta guztien artean lagundu behar diogu bidea egiten. Danok baleko esaten gabiltzena, ekintza horretara, danok salto egiteko eta harremantzeko behar ditugulako plazak esaten gabiltzena, eta kalera urten eta plazak bilatu hori dana. Pirritx, Porrotx eta Marimototx, argiako zuia hauek omendu behar direla?
Bai, esan nahi dute. Omenaldi ederra gure zirkuan, Bai, pentsatu genuen bere sasoian, igual orain dela 5 urte egin bagenu, ez geneukak zirkorik. Baina gaur egun zirkoa izan da, paiaso batzuei zein lekuriko hobeagoa omenaldi egiteko zirkoa baino, ez? Horregatik gure zirkoarekin eta eskerrak eman gure zirkoari bai lagundu ziguten horretan. Pentsatzen genuen 34 urteko bizitza, kultureragiletza horretan omendu egin behar zala, ez dalako erraza, 34 urte egotea kultureragiletzan eta gainera euskaraz, bai? Gainera euskaraz, eta transmisioan ere asko lan egin dutenak izan dira. Ume guraso transmisio hori eta guraso ume transmisioan lan egin dute. Haien mezua euskara erabilita transversala izan da. Gai asko lan dituzte haien ikusentzunezko haien ekitaldietan. Orduan, merezi zuten omenaldia eta horrezagatik AEKak eta korrikak erabaki genuen Pirritz Porrotz Marimototz omentzea Tolosan pasaren urtarrilaren 7. Omenaldi hori, hizkuntzari buruz berretan gabiltzen kulturari buruz. Ari garelako berbetan, nik neuk euskal kultura hizkuntza barik oso zail ulertzen dudalako. Badabil korrika hizkuntzaren inguruen lanien esan duguna, baina, klaro, hizkuntza esan eta kultura esan behar da. Beka, sortzaileak saritu, sortzailei laguntzak emon, esan duguna, ikusgarritasuna emon eta barreta bar. Bai, gu gainera, korrikaren filosofian ere hori kokatzen da, ez? Guk eskatzen diogu jendeari, eskatzen diogu kilometroak hartzea, AEK sustatzea, baina gero ere eman nahi diogu. Eta eman nahi diogu horretan kokatzen dugu korrika kulturala, ez? Korrika kulturala hemendik gutxira aurkeztuko dugu, hainbat eta hainbat ekimen egongo dira herri ezberdinetan, gero bestelako gauza batzu be izango dira korrika nazionala ditzen dugun horiek. Orduan, pentsatzen dugu euskal sortzaileak, euskal kulturgileak saritu eta eman behar digula erakusleioa haien gauzak ere atera ditzaten eta haien ikuskizunak edo emankizunak eta egin ditzaten, ez? Korrikaren filosofia hori ze badalako bebai, partekatu, euskaraz egiten dugun guztia partekatu eta partekatze horretan kulturgileek garrantzia handia daukate. Korrika kulturala, laizter, aurkeztuko da, ibilbide aurkeztuta dagoeneko, zelan itzen da korrikako ibilbide bat? Zema buru aste dauz honen atzien? Eta lehen ikusi dugu momentu baten web horrian, sartu zure herria esate baterako, eta segunetan, ze momentutan web horri oso nadaukazue, korrika.eus, albiste guztiekin eta azken ordu guztiarekin, aplikazioa eta barreta bar, zelan eitzen da, olako ibilbide bat? Puzle handi da, ez? 2550 fitxa daukan puzzlea da. Azkenen gurtan neu ibili naiz eta egia esan polita da, gustatzen zaidalako hortz kokatzea, ez? Kotxe zibiltzi gustatzen zaidalako. Ez, lasoi batean, esan nahi dut, lehen igual artisabagoa zan eta orduan lehen kotxez egiten genuen, gaur egun jesarri alzara eta dauden tresnekin eta joan alzara egiten, ez? Gero bai egiten dugu, konprobazioak egiten ditugu, gauzak ondo dauden eta, baina ez da erraza azken batean badakizulako ibilbidea egiten duzunean, gitxi gora bera, 2150, 2180 kilometrorekin jokatzen duzula, ateratzeko arratsaldeko 4:05 Amurrion eta amaitzeko Donostian eguerdik 12:00, ez? Orduan, badakizu geratuko zaizkizula herri batzuk ezin zapaldu, eta hori da gure betiko erronka, ez? Nahiko genuke guztietara heldu, baina ezinezkoa da, eta hori aurten pasatuko ez ditugun herri batzuei, barkamena eskatu gure aldetik, ez? Badakite batzuk haserre egongo direla, eta hurrengo korrikan neukiko ditugu aintzat, ez? Baina ez da erraza, eta polita da, badakizulako pasatuko den herritik jendea posik egongo dela, batzuk posik daude eta gero apustu bat azerretzen dira, goizaldeko isa ordutan paratzen delako ikusten dutenean, korrika da, 10 egun, gau, eta ez da gelditzen. Orduan hori da daukanak. Laster sartu gona ikusten, egunez edo gauez pasatzen den gure herritik, gauez dunek sartu behar diolako. Benga, zue, guazen! Aurreratu behar da, entrenatzen hasi beharko gara. Jendea badau gogoz, esan duguna, egiten duzu erronda bat, politikariekin, instituzioekin, jendea badau gogoz korrikarako. Ikusten ari garena da, baiet, jendea gogoz da. Nik uste dut behar dugula guztiok ere. Guztiok ere behar dugu apurtzo bat kalea berreskuratu, plazak berreskuratu, errepidea berreskuratu korrikaren kasuan, eta nik uste dut hori, sentsazioak oso dira, egia esan aurkeztu genuenetik ibilbidea telefono deipilo bat izan ditugu, nire herritik pasatzen da, eta nik parte hartu nahi dut, eta orduan ikusten dugu hori egon badagoela, ez? Eta pentsatu nahi dut, aurtengo korrikak ere besteak gaindituko dituela, eta arrakastatu izango dela. Zeder, Asier.
Hori garrantzitsua da esaten zabiltzena, jendi harremanetan jarri, hemen laguntzeko erasko dagoelako, dendi edau, diruz lagundu alda, kilometro bat erosi alda, bolondrez lanak egin aldie, ikusten abil eta lurralde bakotxien, badago lurralde bakotxeko egoitza eta bar, zer egin jendeak honetan lagundu nahi badu? Honetan lagundu nahi badu, guk askotan dinogu, ez? Guretzat korrikan parte hartzea nahikoa izan daiteke, baina bestela korrika norberak bere herriko korrika batzorretan parte har dezake, egin dezake ekarpena modu ezberdinetan, kilometro hartuz, dokuestazioan parte hartuz, korrika kulturaletako ekitalitara joan ez ere nahikoa izan daiteke momentu baten, orduan korrikak ematen du parte hartzeko modu asko, jendeak balia ditzala gustokoak dituenak, eta nahi duguna da hori, jende guzti horrek, bere herritik pasatzen denean, errepide ondoan egotea eta gurekin bat korrika egitea. Dana daulotute, mezuen nork edo nortzuk edo idatziko duten, lekukoan sartzeko, gero honek guztiak daukalako jokutik, eta sekretismotik, eta zoragarria dalako hau dana, dana dau prest? Bueno, bai, badago dana prest, baina hori bada, korrikaren sekretotako bat, ez? Zuk gainera ezagutzen duzu ondo. Eta egia esan, gure etxean inork ez du galdetzen. Ez du inor galdetzen nork idatziko du. Jendea badago zain... Normalak zaretelako, honek kodigo da Vinci emoten dagoelako. Baina guk, da Donostian abaitu zan, Kikek eta biok irakurri genuen, bueno, niretzat esperientzia aztezina, da beti esaten dut, baina zier, geupe ezkendun jakin oso gitxira arte, hemen isilik egon behar dalako eta sekretua gorde behar dalako. Bai. Gorde gendun, Eta oso ondo gorde zenuten. Karo, ze hau da, bestela, eta zeuepe, ez sekretu erekin mutu, lau bost lagun ezagutzen dugu, eta mutu, etxean galdetzen dizut, eta ez dakit ez, ez? Nik horretaz ez dakit. Ez, bueno, bada, sekretu polita da gordetzekoa. Nik gogoratzen dut zuek egin zenuten Kikek eta zuek semea neukan ondoan, eta pasatu zen handik eta esan zidan, badakit nork idatzi duen. Ikusi zintuztenean biok hori izan zidan, ez? Eta esan nian, bale, orden asmatuz, baina gero itxoin, ez? Eta, ez, bada, sekretu polita da, mantentzekoa, eta korrikari ematen dio zirrara hori be. Ze sentimentu, bueno, Donostian azkena, bueno, geuke egin genduna izan zalako, eta gogoratzen dut Bulebarreko plazia, hasier, zarrak, gaztiek, umiek, andrak, jendan egarrez, momentu baten gehu negarrez, unkituta eta sentsazio hori da, ezta? Bueno, herri bat dago hemen. Bai, herri bat dago korrikaren atzean, eta herri hori jende askoak osatzen dugu, eta azken batean norberetik euskara du jopuntuan, eta horrela izan behar du, ez? Nik uste dut aurten ere hori zebera lortuko dugula Donostian, ikusi beharko dugu egoerak ere zer baimentzen digun egiten eta zer ez digun baimentzen, baina, bueno, betiko korrika egitera eta gero neurriak eta hartu beharko ditu horren inguruan. Pausuz pausu, eta ia zer egiteko gaiden, baina, esan dako da, hitzekin eta ekintzekin plaza hartzeko gogoz, danok eta korrikan partartzeko gogoz. Martxoren 31-tik apirilaren 10-era. Esan didazu, ja, klaro. Bai, hilabete eskaz. Otzaia motzagoa da, Entrenatu beharko da, entrenako gara? Azten zari, playerak eta badako zuie prest? Hemen dino jone, dana baietz. Bueno, guk egiten dugulako, emetik itzen da. Zorionez hemen Bilbon eta laua eta errez joaten da, baina aldan moduen korrika egin eta parte hartu. Hasier, sorte hon, lan asko dako zuie, orain, baina lan politxe egiteko. Abiz, ja, zuloak tapetan, beste barik. Orduan, azteko moduan, ia. Gogoz egongo zarete eta gogoz geube egunek iritsi eta zeuekin bat egiteko betiko moduen. Eskerrik asko, Asier Ramondo. Eskerrik asko zuei.